EITE. EITE. Euskadiko Zentro Teknologikoen Elkartea. Hura izan genuen bidaide Teknopoliseko lehen aldian duela 15 urte. Zentro teknologikoetan sartu genuen telebista, eta bide batez ikerketa mundua sartu genuen telebistan. Garai hartako zentro teknologikoi esker ireki zitzaizkigun ETB-ko ateak. Astelen eta lanera joaten izanean, beti izaten nuen mai gainean honako karta sorta bat eta galdetuz, aizu, guk izango algenuke Teknopolisen asteburu honetan kontatu duzuen historia horren kopia bat, alderdi horretatik eta zuzendariontzat, ez zen erosoa izaten, ze kopia asko egin behar izaten genuen, kopiak egitea asko kostatzen zen garai hartan. Eta orduan, buruhaustetxoa ekartzen zigun, pozezko buruhaustetxoa Teknopolisen. Medio publikoei zerbitzu izatea eskatzen zaigu, eta nik uste Teknopolise programak hori bete-betean asmatzen duela, eta eskaintza oso nabarmena egiten duela zerbitzu alderdi hortatik. Beti ere, ahaztu gabe, historia kontatu behar dituela. Lehen aldi hartan finkatu ziren Teknopoliseko oinarriak. Batetik Eluiar, programa egiten. Bestetik ETB, baliabide teknikoetako batzuk eta emisioa jartzen. Eta azkenik, babesleak. Norbanakoen laguntza ere azpimarragarria izan zen. Beti esan dut gure herriak euskara eta teknologia behar dituela. Zeren herria izaten jarraitzeko teknologia eta zientzia behar ditugu, baina guk ez dugu nahi inolako herririk izan nahi, baizik Euskal Herria, euskaraz mintzatzen den herria, eta beti Mitxelenak esaten zuen ez, oraindik Euskal Herriaz mintzatzen baldin bada, eta badago zerbait munduan euskara gorde duelako da, eta orduan bi gauza horiek batzen dituen programa bat zen, hori Teknopolis, euskara eta teknologia, eta horregatik betidanik ondo iruditu zitzaidan, eta ahal nuen heinean edo neurrian lagundu nuen. Mende berriarekin batera abiatu zen Teknopoliseko bigarren etapa, 2000 urtean. Eta orduan eratu zen gaurdaino saioak izan duen eta duen babesle talde nagusia. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza eta industria sailek eta unibertsitateek osatzen duten babesle multzoa. Denbora honetan guztian erakunde horietan pertsona eta aurpegi asko ezagutu ditugu, eta denek eman digute babesa. Joseba Jauregizarrek aparteko aipamena behar du. Urte askoan, Eusko Jaurlaritzaren teknologia zuzendaria zela, Teknopolisi ikasturte osoko programa bilakatzeko aukera eman ziolako. Hartu monan neukan taldearekin, eta taldea izan zen talde oso ona, profesional mailetan, eta gustatu zitzaidan idea hori, eta beharrezkoa zabaldu gizarteari. Eta ni lehenengo bider, eta 15 urtean zehar, beti apoiatu dut idea hori eta Eluiarreko jenteari. Babesle talde nagusiaren beste bi partaideak Euskal Herriko Unibertsitatea eta Mondragon Unibertsitatea dira. Biak dagoeneko 14 urte egin dituzte gurekin, eta azken 5 urteotan Nafarroako Unibertsitate Publikoa gehitu zaio multzo horri. Esango nuke hau ez dela edozein telebista programa, eta gaineaz unibertsitatearen misioak esan genezake 3 direla. Alde batetik irakastea, beste aldetik ikertzea, eta gero beste aldetik justu ezagutza hori bai gizarteratzea. Eta 3. atala edo misio esango nuke dela da ezagutzaren transferentzia gizartera. Eta Teknopolis, dana dakigun bezala, izan da Euskal Herriko lehendabiziko programa esango genuke, justu maila zabal batean zabaldu dena Euskal Herrian bertan, telebistaren bidez, lehendabiziko programa izan da, divulgazio zientifiko hori Eluiarrek Teknopolisen bidez telebistan egin du euskeraz, eta orduan agerian dago unibertsitatea hor egon behar duela. Teknopoliseko rola oso importantea da gizarteari zientzia eta teknologiaren garapenei buruz berri emateko. Gure kasuan, emeuren ardura bat, modu didaktiko batean, zientzia eta teknologiaren gure aktibitatea eta gure emaitzak azaltzea da. Eta horretarako Euskadin Teknopolis moduko saio bat edukitzea aukera paregabea da.
Beste laguntzaile asko ere izan ditu Teknopolisek. Gamesarekin parke eoliko piloa bisitatu genituen. Ikerlanen mikro- eta nanoteknologietan sartu ginen lehen aldiz. Desagertu berri den Fagor etxetresna elektrikoen ikerketa eta produkzio zentroa jarri genituen telebistan. Ulma kooperatibaren negozio lerro guztiak ikusi genituen. Iruña Beleiako erromatarren bizimodua ezagutu genuen Euskotrenen bidez. Poliklinikak osasun arazo askorentzako puntako irtenbideak erakutsi zizkigun. Eberen energia proiektuak ezagutu genituen, eta Ingeteamekin, azkenik, elektrizitatearen eta konbertsioaren munduan sartu ginen. Azken aldian berriz, zikak izan ditugu laguntzaile. Nanogune, turgune, mikrogune, margune, biogune, biomagune eta energigune. Eta Iker Baske ere bai. Izen, sigla eta logo ugari beraz Teknopolisen historian. Haundi zein txiki, oraingo zein lehengo, denboraldi bakarreko, bosteko zein 15-ko, guztiak beharrezko. Gogoan dut Einsteinen erlatibitatearen teoriari buruzko erreportaje bat egitea agindu zidala zuzendariak, Beñarrek, niri tokatu zitzaidan, eta kriston susto hartu nuen, porque petzatzen nuen nola egingo dut hau nik, ez? Ulertu behar dut lehengo zer esaten duen teoria horrek, egin ahal izateko reportaje bat, eta nik, Maider, ulertu behar duzu, eta ulertuko dut, agoratzen dut, gainera, tartean tokatu zitzaizkidan aste santutako oporra, joan nintzen Lanzarotera oporretan, eta oporretan nengoela ezin nuen burutik kendu, handik bueltan eutzi behar niola erreportaje horren lanari, ez? Eta, egin nuen, goratzen dut 14 minutuko reportaje bat izan zala, luzea, egia esan Teknopolisek ematen zuen eta ematen du aukera gaietan luze sakontzeko, eta hori lujo bat da, ez? Eta goratzen du reportaje hori egin nuela, ondo atera zala, eta iruditu zitzaidala la letxe. Nik egin ahal izatea horrelako reportaje bat, eta txukun xamar geratu zela. Berriak ginen, ia guztiok, zer egin hauetan. Eta behar bada horregatik, oroitzapen are ederragoak gordetzen ditut garai horietatik. Egiten genuen guztia berria zelako, lehen aldiz egiten genuelako. Telebistako lantaldeak izugarrizko harrera egin zigun, eta berei esker asko ikasi genuen. Guztia gogoratzen ditut, baina bereizikin gaur, urteetan gure realizatzailea izan zen Fran gogoratu nahi dut, tamalez ez dagoelako gure artean. Zorionak Teknopolisi eskerrak proiektu hau abian jartzen lagundu zuten horiei, aitzindariei, eta mila esker proiektu horretatik gaur egungo errealitate eder hau sortu duzuen guztioi. Zorionak.